Atzoko manifestazioan jasotako babesarekin eskertuta eta indartxu atera dira bihar epaituko dituzten 47 euskal herritarra goizean Lopidanatik Madrilera ailegatuko dira, izan ere bihar abiatuko da 11-13 sumarioko epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Fiskalak erakunde terrorista bateko kide izatea egotzita, beste hainbat deliturekin batera, 601 urteko espetxe zigorra eskatzen dugu guztira haientzat, 8 eta 20 urte artean. Epaiketa bihar hasi eta espero da 3 hilabetez luzatzea. Auzipetuek salatu dute, azken finean euskal presoen eskubideen aldeko babes hori eta sustengo hori dela epaituko dena, izan ere auzipetuen artean herrirako kideak daude, etxerateko kideak daude, presoen osasuna zea arduratzen ziren profesionala daude, baita abokatuak eta bitartekariak ere. Berriak bertatik bertara emango du auziaren berri Madriletik bertatik.